ongi etorriak Gamerauntzia irratsaiora. Gamerauntzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen naiz irratiko espazioa. Kaixo guztioi, atzaldeon, ongi etorri Gamerauntzaren laugarren denboraldiko 25. atalera, guztira 85. atala, jada 100. ataletik nahiko gertu gaude. Eta, astero ezela Gamerauntzaren Twitch kanalean gaude, astelenetan, arratzaldeko 5:00 egiten dugu saioa, zuzenean grabatzeko, eta horren ostean, naiz zerratian igandero entzun gaitzaizketu eta iluntzeko 8:00 aurrera, baita ere ostegunetan Bergarako Txapa Erratian aurkituko dituzue iluntzeko 8:00 aurrera. Eta bukatzeko, zuzenean entzuteko aukerarik ez badaukazute, beti izango gaituzue, zuen podcast plataforma guztoko honetan, iVoox, Peertube, YouTube, Spotify eta beste hainbat. Gamerauntzia komunitatearen berri izateko eta parte hartzeko gogoratu gure web orrialdea daukazutela, gamerauntzia.eus, eta baita ere gure Telegram taldean, on bertan albisteak eta bideojokoatik hitz egiten jartuen geana. Ni Aritz Odero ezola naiz, nirekin Lander Unzueta dago, arratzaldeon Lander, eta oraindik ez da iritsi, baina Leicester iritsiko da Damian zuzenekora, beraz, tartean sartuko dan zerbait izango da. Eta Lander, gaurkoan albisteak ez, baina analiz pila bat dakarzkigu, ze aste santuak pasa dira, jai izan dugu, eta hainbat bideojokotan ibiltzeko aukera eta denbora izan dugu. Hori zera, ezta, saio berezi zen gure izan dugu, azkenien, saio askotan analizizek kanpoan etxe birri izan dugu, horren beste albiste dukin ja. Orduan, aste santuen aprobetxeta ez, horren beste jokutan egitzeko aukeriko dugule, horrek komentetako gogoak asgabiz. Osa que, hori ze, oporrekaz batera, saio berezi zebe bai. Hori da. Besterik gabe, hasiera emango diogu, eta lehenengo analiziakin jarraituko dugu. Analizia. Lehenengo analizize, izan aspaldi, aste batzuk pasen eman joku batena da, eta aspalditzik pasetako eta jolasteko gogoakaz ibili zena ez. Gure saio honetan hainbatetan aipatu dugun sagako atal klasiko bat ekarri dut, Yakuza edo gaur egun Like a Dragon frankiziako laugarren jokue gainditut azkenik. Segiz izan, Yakuzan bidaizen murgildute jarraitzen dut. Lehenengoak aspaldi pasen bazan, Zero, Kiwami remake, Kiwami 2 remake. Eta gaur egun, klaro, horren beste atal barri heldu dire PC-eran nire kasuen, jasi zen dugu ez, laugarrenagaz batera, 3. eta 5. remasterrak, bermasterizazioak, horregaz batera atal barri zeideko guzor, 6. jaso dugu bebai PC-en, 7. Like a Dragon izenagaz dauena, JRPG kutsuegaz, 8. untxe jaso dugu Infinite Wealth, horretaz gain, eskepilloa, Yakuza samuraizen aroan girotute dauen Kensan jaso dugu, Judgment spin-offak, atal pilloa dauz, eta egize da, Yakuza korokorrien oso luzik izen da, denpori bierdala, jolasten ibiltzeko. Eta kasu honetan, 2. bai gainditu dut, baina bai izan behar dut, 3. ez dutela gainditu, ze hasi nintzen jolasten, eta orokorrien 3. inguruen gauza nahiko txarrak esaten dira. PlayStation 3-en kaleratu zen lehenengo joku, Yakuzan lehenengo joku izin zen. Mekanikoki, grafikoki, historialdetik, nahiko gogortxu eitzen da gaur egun, bere gara izen bebai egiz izan, Eta, lagunek komente doztien, historialdetik ez da bela askorik merezi du, eta egizten adotela irakurri laburpen bat, eta aurrerain. Orduen, hori zeberain eman, zan niretzako joku egiz izan. Gogortzua dela esaten dezuna, ulertzen dut geizki zahartu
Bala, zena zula Bai. edo... Bai, bere garaizen bezan oso ona, eta gaur egun ja, Terrible. gogortu ditzen da, bai. Bai, orduen, laugarren atalera saltoen eman segiduen, apurrete hirugarren gazibillo estien. Eta aipatzearren, laugarrena berez, 2010 urtien kaleratu bilen PlayStation 3 kontsolan, jakingo duzuen moduen, Yakuza edo Laika Dragon, Segak eta Ryuga Gotoku Studio, hau da, Laika Dragon Studiok, etxen da bezan joku dire. Eta 2019 urtien PlayStationerako jaso gendun de Yakuza Remaster Collection trilogisen barruen, eta PC-erako da Xbox-erako 2021 kaleratu bien, laugarrenan remasterizazio edo, ez da, berrituniko bertxino hau. Zer topeko dugu bertan? Betiko Yakuza gaizek, ez? Mafiosoak, traizinoak, mendekuek, erokeripilloa, hor ez da askorik aldatzen esango dugu, ez? Hirugarren aldetik bai badauz barrikuntza batzuk, eta berritzasun nagusize protagonistan aldetik dator. Ze okerrespan hauen da lehenengo biderra saga osoan, hainbat protagonista kontroletako aukeri euko dugunez. Orduen, Kazuma Kiryu betiko erabateko protagonistigaz batera, Taiga Saejima, Suakiyama eta Masayoshi Tanimura pertsona barrize jasoko duguz. Eureko jokuetan ez zirenak agertzen bez, lehenengo biderra da ikusten duguzunak. Eta bagizizan bakoitzak bere historizoa, testu ingurue, harremanak, eta batez be borroka mekanikak ikusko duguz ez, bakoitzagaz. Ordu orokorrien nahiko joku dinamikoa itzen da bela esan leke, aldaketa askogaz, justo aurrekoan ez, errepiko kortasun horretatik tiretute, jaganera hainbat joku nahiko bardin ibili hostien, eskertzen dana, ez da, asko aldatu bi esan mekanika, oinarrizko mekanika batzuk, beste batzuk ez horren beste, hemen gabiz ikusten, Damian sartu barri dela. Bai. Oantxe, Atzaldeon. Aupa, Damian, bai. Atzaldeon. Oso ondo. Oso ondo. Goguakin, onjakan ez dakiz ere buruz abizten, segit eta segitxon engantzauko naiz. Binez aipatzen, Yakuza laun ibili zinazela, oin egun batzuk egiz izan, etxin eban, oin bi edo hiru aste gaindituko neban osorik. Baina horri buruz nabela portxu bet, azkenien dala 2010ko jokuen bermasterizazio bat, atal grafikoa hobetzen dabe bat ezbe, baina sagan be berretxasun nahiko interesgarrizik ikartzen da bezala. Ze lehenengo biderrezan lau protagonista ikusten den duen, eta orduen bakotzagaz bere historize bizitzen dugu, bere mekanikak dekiez, batez borroketan eta bar. Eta hor datoz, berezitasun handizinak ez, Yakuza lau honetan. Bitemak mekanikak egongo dire saga klasikoan moduen ez, ibilko gara Kamurocho, eta Kabukitxo Tokioko auzoan bertsino alternatibo bat, hortik ibilko gara bueltaka, misioa betetzen, bigarren mailako misioak, eta zelan ez, kaletik, hainbat eta hainbat, Yakuzak, mafiosok, danetariko pertsonaik, urbilduko dire gure gana, eta euren kontra borrokatan hasiko gara, ez? Orduen, pertsonai bakoitzak bere mekanika dekoz, dibidez, Saejima aipatuot, Saejima daulako tipo antikote bat, oso injartxue, saga barruen, Kiryu baino injargeizo dekola aipatzen da behin da barrero, eta, beragaz adibidez, superarmadurideko kolpe askontza, eta hau da, berak kolpiek erabiltzen dauzen bitxartien, erasoren bat eitzen dagoen bitxartien, ezin dotxia atzera bota, oso ondo datorrela, ze Yakuza sagan hori askotan pasetan kontu beda, behin da barriro lurrea bota den dutxuela, eta nahiko desesperantien leke, orduen Saejimaz jolasti gozaben utxe da, eta Nimurak bestalde balako aikido edo judo mugimendu dekoz, kontraraso pilo bategaz, parrizek eta alakoak, orduen, apurbet bizitzasune dinamikotasune moten dutxie Yakuzako borrokari. Akiyama bestalde olako ostikoak asibiltzen den tipo bizkor bat da. Bere euren mugimendu dekiez, bakotxan maila zigoten jungo gara, abilezizek desblokietan, orduen zentsu horretan bizitzasuneko moten dutxo Yakuzari, ze lehen Kiryu usan bakarrik, bera hauetzen gendun, ondo ezagutzen genduzen bere mugimenduek, naiz eta joku bakotxien barrizek hartun. Eta azkartzen da, ez, lau protagonista ukitzie, batez bebai histori zen erritmorako. Direkazuen Yakuzak beti itxi izen dotaz, behin edo birritzen, kasu batzutan, ez? Ez dut joku osoa partida bakarrien gainitu. Baina, kasu honetan, laugarrena osori gainitut, ze historizen erritmoa nahiko ondo errinde dau, atalka biziko dugu historizoa, eta bakoitzien pertsonaia desberdinek kontroleko dugu.
normalien izango da, izango dugu aldatu, joku azkenera aldu arte behintzet, eta ikusko dugune da, arziko dugu gara adibidez, Akiyamagaz, eta Akiyamagaz biziko dugu bere historia dana, hori amaitzuko dugu, eta gero beste bategaz hasiko gara, eta barrez, horrek aldatzen doaz. Berain artean baukazte historian erlaziorik edo independentea dira? Bai, hasikeran ez, baina gero ikusko gara, ez? Gidoi orokorrari lotute dauzela danak, noiz behinien topeko dire, hasikeran igual etxaizek, edo ez, da, bueno, alako gozak ez, ikusko dugu lotute dagoela dana. Eta hori eskartzen dana azkenien, zeiaben, pertsone bategaz lotu zara ez, ja maite mintzen zara, eta ikusti ezelan erungo dan beste ikas, edo ze paseko dan, ze borroka gongo den hortik. Beti moten dutxo bizitzasun hori, eta erakargarrezera egizan, ez? Orduen zentsu hortetik nahiko ondo. Eta lehen aipatu duena, ez? Kamurotxo da barriro leku nagusize, hirugarren jakuzan Okinawara juten ginen, guniz aldatzen zen. Baina PlayStation 3-en Kamurotxo bizitetako eta gozatzeko lehenengo biderra da. Eta aditzu bitzen da, aurreko jokutatik, leku gehizadoz bizitetako, adibidez alako lurraspiko sonaldetxu bedau, teiatutak ibiltzeko aukeri bedau, alako jasarpen edo mekanikakaz, nahiko berezitzuek. Baina orokorrien beti ikusko dugun gauza barrine da, klub pilo bategaz, denda pilo bategaz bizitetako, bakotxa bere mini jokuekaz, eta bar. Eta orokorrien, ez duzu faltan botuten gizaba goti, ez? Ez teko lago tamainan dize bez, mugitzeko... Hori ninotzen galdetzia bizkat. Bueno, Yakuza nahiko mitiko da, mini-jokua dauzkalako, batzutan dira mini-jokuak ez jokua beste handisa, baina esatu denbora pila bat dedikau zeikela, bakarrik sekundariak eta mini-jokuak biltzera, ez? Bai, ez dakit, kasu honetan behola dan, edo edia dan azkenengo Yakuzen gauza bat gehiago, ero hau pixkat markatu egin ez, azkenengotan. Ez, hemen izan igual holan benetan mini-joku desberdin izartzen hasi ziren momentu, batez pertsona bakoitzak bere mini-joku nagusi zeukiko dabelako. Adibidez, egize da, izan behar dut, joku honetan ez toztila horren beste erakarri, edo nazi bilo horren beste ordu sartzen. Adibidez, Saijimak deko alako irakasle, arte martxelan irakasle mini-joku bet, nun, hasiko gara kontroletan borrokalari batzuk, kontroletan hasiko gara, txapelketetan sartuko duguz, eureri entrenengo duguz, mugimendu desberdinek erakutsitze, baina gero borrokatan ez duguz kontroleko, bakoitzak bere bizi puntu biko deuz, bere sasoi barri eta bar, eta izango dana gehiago balako kudeatze edo simulatzaile modukoa ez, borrokan esango dugu. Adibidez, hori da, Saijiman nagusize gero pinpona deko gube bai, olako kabaretak kudeatzeko beste mini-joku bet, alako hostesak kontrateko dugu, klube kudeatuko dugu, bezeroakaz batzutan borrokatan sartzen, beste batzutan gauzak ondo eruten eta barrez. Orduen, betiko moduen, jakuzak gauza pila dekoz, histori nagusitzik ordu piloa sartu gainkez, mini-jokukaz bakarrik, batzuk bigarren maileko histori txikitzuk izango dire bakarrik, beste batzutan, hori izan dugun ez, mini-joku antizek izango dire, kane hauren historizioa gazue bai, oso ondo zainute dauzentzu horretan. Eta niri justo bengoan ez toztiz erakarri, baina egiz da, beste bate jolastu ezkero, oso mini-joku honak iruditxo aldako zela, eta gero igual Yakuzako beste bosgarreneko bat niri asko guztetie, eta beste bateri, zebez, ez? Betireki aniztasun hori egiz izan. Eta oinarrizko jokutik aldentzeko nahiko bidea proposa dira. Batez be humore aldetik, ez? Humori oso ondo zainute da, ikusko dugu historirik zoroenak eta bar, mini-jogutan ikusko dugu, orduen benetan merezi duz zentsu horretan sartzi, ez? Egize azkenengo Yakuzatan, barrizenetan, ja beste maila batera arunda bezala, hor Infinite Wealth aipatzen genduen, ez? Hor ja zuzenien Pokemon joku bedau, Animal Crossing joku bedauz, laugarreneko mini-jokuek ez dire maila horretara altzen, baina bai badeki esakontasun puntu bedu bai. Animal Crossing, zea, Yakuzan, ostra. Hori ja Infinite Wealth. Pokemon ere raroa da, baina Animal Crossing ja... Infinite Wealth da azkena? Bai. Ero Gaiden, ez. Da Gaiden eta gero Infinite Wealth? Hori da, Gaiden zan hori laburtxu sartu biena, justo Infinite Wealthen aurrekare moduen, eta ontsa atara dabe barrizena, oin hilabete pare bat. Zein da, hau da, Hawaikua? Hori da Infinite Wealth, bai. Vale. Oso ondo. Eta bueno, bukatzeko negaz, Yakuza laugarren agaz, ez? 2010 kaleratu baltala esan gendun, baina
oso ondo sartu da grafikoki, bere testura simpletsua hoideko, segiz izan, goza batzuk apuretitxuz ikusten dire, baina orokorren modeloak eta efektuk eta oso ondo zainute dauz. Remasterrak ez dau askorik gehitzen, ikusi neban agaitzik bereizmena areagotzen deu eta askoz gizago ez, baina bueno, nahiko edozein gaiutan jolastulekin jokue da asko eskertzekoa. Honena niretzat, balena epatu dutez, dinamikotasun hori dekola pertsonai desberdineka, ritmo hona dekola, baina joku motza da Yakuza sagan barruen, 21 orduten bukatut eukizenke, mini jokuk ez eta igual 30 edo luzatzen datzu, baina hori Yakuzantzat nahiko motza da, eta nik eskartu dut egiz izan, partida bakarrien dana gainditzeko oso notorri bat egiz izan. Lander, kaldera bat, hizkuntza aldetik nola egoten da? Imaginatzet erderara itzulita tekstua bintzate egongo dela, baina ahotsak erderaz, ingelesez, japonieraz? Japonieraz, berez. Ze aukera hau eta zuk imaginatzen japonieraz ibiliko zenula, ez? Ahotsak bintzat? Bai, okerespan abilen honek esteko bikoizketi aldatzeko aukerarik. Yakuza joku batzuk bai, sarrenak, de hecho, sarrenatan Mark Hamill, Luke Skywalker eta gotezin horre bikoizlari lanetan, baina, eta barezetan be ingelesez ibiltzen dire, baina orokorrien gehizena japoneiraz jolastiko dire, bai, ez teki beste aukerarik. Kurioso, inondik, Yakuza lau? Ryuga Gotoku. Dragoiaren bezala, ez? Zaten edo. Bai, hori da, azkenien protagonistien Yakuza tatuaje hori dragoi bat da, eta zintxu horretan doaz, ez apur bat. Bai, ez, gero gaineran Japonen Yakuza hitza, ez da komentatu duzu, baina ez dut uste erabiliko da benik, eta igual arrezoietako bat hori izango da, ez? Osa, gero, Ryuga Gotoku hemen ja hasi diet deitzen Like a Dragon, ez? Bai. Azkenetan jazta Yakuza aipatzen, ez? Hori da. Eta azkenen da itzulpen bat. Hori da, euren etxaizek eta bar bai aipatzen da zuzenin Yakuza moduen, baina egizela gero mafiosoak elkarren artien berroetan da bizen eta ez dizela horren bestetan, ez? Izendatzen Yakuza moduen, gizela da famili moduen edo beste kutsu bat emoten datzi, ez? Zentzu horretan. Osondo. Bai, da, nik zero nasin ditzan, jolasten, eta, bueno, pendiente dokatengo zat, bai, eske dauzkat batzuk, baina, karo, da denboria, zuk esan dozuna, ez dakit, 20 ordukuak, igarritxe jako, bizkor doiala, esaten dut, zu pasekizun motza sala, edo esan zinean, hostia, eta ze bizkor doian, eta bukatu zan, eta esan zinean, boa, ze hona. Ze ondo, bai, hori ze da. Ez que, eurreko ape, amaiererako ja gozatu ditzen duzuz, ez? Baina adibidez, Yakuza 0 ikusten dabil, eta histori nagusi gainditzeko 31 ordu jartzen deuz, baina gero gure zuzen mini joku batzuk sartu eta bar, eta nik pasene bazan bere gara izan, ja, 74 ordure doa. Hasta keri badala. Eta badeko zuzen ganera hasta la joku bakarra, beste 10 deko zuz jolasteko, saga osoan ibile gure badozun, larri da. Eta lehen esan duzun bezala gainera hori, ez? Like a Dragon honek jolastu behar die bata bestiaren atzetik, ez? O, behar die edo zentzua dauka, ze pertsonaiak doia ze agertzen, historia osatzen doia, ez? Hori da, betiko ikozu, ez? Pertsonaren bat agertu zela aurreko jokuen, kameo moduen badan, eta guelo oingoan pisu gehiago edo ez, edo jarraitzeko komeni da ez lanatan jolastia. Tania adibidez, hirugarrenan eban pasez, nahiko astu nein jaten, eta oingoan agertzen dire, laugarrenan, bai agertzen izan dire hirugarreneko pertsonai batzuk, baina hasta pisu askorik eukin, ordu estriparik. Ez da mango horik, ez? Bueltatzen ditu ba posatzera. Ez, hirugarren oso gogorra da. Vale. Yakuza 5 orduan jolastuko ezu, Lander? Bai, asinaz apurtxo jolasten, eta asko da beste guztetan momentuz. Orduen ia jarraitzeko asmo dekot, gero zigarrena behar erositxe dau, badekot. Jolaza baduzkatzu denbora ez zain beste. Hori da. Bale, nahi baduzuen Yakuza atzien izten dugu, eta urrengo analizire pastan gara. Damian, justo, hemen egoti eguren eban, ze nik uste dut honek erakarrengo zaitxula. 2008 urtien estrenatu zanetik jokatu gurien ibilinaz bideojoku honetara. Loop Hero deitzen da, eta egiz da bere begistetan edo buklietan morgilute ibilinazela egunotan. Sekulako arrakasti eukiban, baina urte pare bat estren esanien. Eta ordutik hona gauza honak baina oztotozi irakurri, demoa probeneban bere garaizen, asko guztiaten, baina beste aitzakiren bat bierne ban azteko, ez? Aurrekoan justo gaiun mugiko horretara helduko zela jakin genuen, apirilaren 30 estreneko da Android eta iOS plataformatan. Eta bueno, hortik, ja jolasteko gogoak hasi bien nintzen, eta ganena Humble Bundle baten
sartu bien jokue, ja, listo, esan egon ez, beste aitzakirik, barrure eta listo. PC, Switch eta Xbox plataformatan estrenesan joku dekogu, Four Quarters deitzen estudioak sortute eta Devolver Digital argitaratzaileek edo argitaletxiek kaleratute ez. Tower Defense motako bideojoku edala esan leike, baina alderantziz zentsu batien, ez? Defendatu biherrien abenturan aterako gara, eta roguelike edo RPG elementuek batzen da bezan bideojoku edala esan leike, ez? Apuruet premisa sartziarren, ez? Premisa orkestiarren. Mundu ez suntzituen ja, baina arrazoi baten gaitxik gure protagonistie unibertso ilun horretan esnatuko da, ez? Eta bere helburu nagusizen mundue berregitzi izango da, horretarako lupetan edo begiztetan barneratuz. Zer da ingo dugune? Ez dugu heroi hau zuzenin kontroleko, guk ingo dugune da sortu barri den mundue eraiki bere aurrien. Ibilbidea bat eukiko dugu partida bakotxian, eta gu jongo garena da karta batzun bidez mundue osatzen. Orduen adibidez, lehenengo gongo da ibilbide bakarrik eta kanpamendue, hortik hasiko dugu bidaize, gure heroiek, baina gu jungo gara adibidez lortzen mendizen kartak, edo zelaizen kartak, alako guztak, ez? Eta jungo gara mapi izango esana osatzen. Bera heroie ibilko da, denbora guztizen loop hori eitzen, ibilbide bardine eitzen behin da barriro, baina karo, ibilbide bakotxien, ibilbide geroz eta osatu gogo izango da, eta orduen gauzak eizago gongo dire berak eitzeko, edo gainditzeko, ez? Orduen bidien, etxaiak aurkitzen jungo da, batxuten besteri parik, alako laukizetan edo kasietan agertuko dire, alako 8 mota batzuk edo bestelako mustroak. Guk adibidez jarri genk ez, aipatu dutaz, mendizek. Mendize gaitzik, jartzen dugun mendibakotxa gaitzik, gure heroiek bere bizize 5 puntutan aragotuko da. Baina adibidez, aldugu jarri bebai gure ibilbidien baso bat, eta baso horretan mustroak urteko dire. Mustro horrek horren kontra borrokan automatiko egingo dugu gure heroiek, guk ez dugu zer ikutuko. Bakarrik aldatuko dugune da bere ekipamendue. Jarriko dutxaguz adibidez espatak edo armadurak, eta borroka bakotxien horre gainditute, heroiek esperientzi lortuko dugu, eta guk kartak edo ekipamendue eskuratu alduguz. Orduen, aurrengo dugu, gure heroiek geroz eta hobi izango da partida horretan, eta ibilbide hori izan dugune, osatzen jungo gara, ez? Bere laguntzen jungo gara, mundu hori berreskuratzeko. Karta horrek, kontu da, onuragarrizek edo kaltegarrizek izen aldire, gure esku dau modurik aproposena, ez? Erabiltzeko modurik aproposena lortzie. Adibidez, aldugu jarri bidien errizka bat, eta eroize errizka horretatik pasetan danien, bizize berreskuratuko dugu. Baina, aldugune egin da, bizitza berreskuratuko dugu eta misinio bat lortuko dugu. Misinio hori automatikoki jarriko da, izango da mustro bat hiltzie, eta mustro hori besti baino gogorrago izango da. Baina, hiltzen dugunien, karta gehiago lortuko dugu, esperientzia gehiago lortuko dugu, orduen horreaz jokatu behar dugu apurbet, ezta? Ia, zer nahi dugu momentu bakotxien, zer izango dan eraginkorrena edo aproposena gure heroizentzat, eta hortik osatzen junbirko gara. Adibidez, errizka bat jarri aldugu, baina gero dekogu vampiroan etxi edo manzinoa, ez? Horren karti dekogu aldugu jarri dozen lekuten, baina errizka ondoan jartzen badugun, vampiro horrek errizkako biztanliek kontroleko dabez, olako gul moduko monstruatan bilakatuko dabez, eta orduan guretzat zaila hau izango da errizka horretatik pasetie, eta ez dugu bizitzi berreskuratuko. Baina, lau begiztan hostien, alako vampiroan eta harritan arteko sinergi bat sortuko da, herria beratza hau sortuko da, eta bizikizia berreskuratuko dugu. Orduan, alako gauzakaz, helburu da, alik eta biderik, eraginkorrena edo politzena sortzen juti gure heroizentzat, baliabide gehizen lortzeko, ekipamenduriko biena lortzeko, eta behin barra bat betetan danien, kartakaz betetan doana, gero ez da karta gehiago erabili, alako barra bat dekogu menu ganien, etxain nagusitza gertuko da, eta hori garaitzi izango da gure helburue. Orduan, alako, gure ritmora jolastu geinke, baina aldi berien agresiboak edo darkorrak izetera eroatzen dozku bideojokuek alik eta baliabideak izan lortzeko eta etxain nagusi horri irabazial izeteko. Eta hori da apurut eskatzen da bena, ez? Nahiko proposamen berezize da, eta aran dabe jokuek eusak eza dekoz. Ze, ibilbideen normalaz gain, gero deko gure kanpamendue, eta ibilbide bako zen lortu dugu zen baliabide arruntekaz, egurre,
urrie eta alakoakaz, base hori hobetzen jungo gara, eta gure heroizentzat partida bakotxerako, gozago biek lortzen jungo gara, adibidez, ja zuzenien ekipamendu bategaz aztie, edabiek lortzie bizigitxideko nien automatikoki bizize berreskuratzeko, holako guzako betzen jungo gara, ezta? Orduen bukle hori, begizta hori mantentzen dugu behin eta barriro, nahiko joku mota erakargarri sortzeko asko engantzetan da bena, beti partida bat egizau benga beste loop bat jolastuko dut, horretara erakartzen dutxu jokuek. Atal estetikoa aipatzekoa da, oso retroa da, alako ganera filtroa deko, CTR pantalla entzat eta bar, bueno, 80ko edo 70ko aventurak gogorak hartzen da bezena, oso bolitxe zentzu baten. Eta ulertxe gote, zeba okide ben horren beste arrakazta, oso joku berezize da, ez da bantxekorik. Eta benetan engantzetan da ben olakotariko da. Bai, zaindua, detaile askorekin, gero hori estetikoki oso erakargarri leike, eta gero dauka dana pixkat, dauka karta jokoa, kudeaketa, eta gero RPG elementuak eta gero ez da gizela ditze jako, baina eske da kudeaketan barruan, baina hori preparatzea etorkizunerako, truko asko ikastia eta jakitzia, nola jokatu. Bai, hasieran hori emoten dugu, komentu dutenegaz jarri geratzen da, elementu pilo dago zela, mekanika pilo dago zela, baina gizela partida batzu jolastute ja ulertzen zoa zela, ganera karta bakoitzak bere deskribapena deko, batzutan zu probe bihar duzu ikusteko ja honen alboan jartzen badoten efektu paseko da, edo sortuko da, Esperimentatzeko... Hiltzen basa ze pasatzen da, Lander? Hiltzen basa? Begizta bakoitzen kampamenduro bueltetan zarenien, dekozu zure basera bueltetako aukerie. Kasu horretan lortu duzuzen baliabide danak daroa zuz. Hiltzen bazaren, 130 edo azikera baten olako oso zerpakarek eruten duzu, gero hori hobetzeko aukeri dau eta guzagizauko horretako aukeri dikozu, baina hori da buruet, ez duzu partida osoa galtzen, baina zure aurrera penak galtzeko aukera hori dikozu. Ez que pentsatzen dut hasieran asko jolastuko dela horrekin, probatu, faiatu, ikasi arte nola emon. Bai. Eta, bueno, nik Steam Deckan jolastu dut, bertan trackpadakaz eta saguen, hori emuletako aukeri egaz. Egiz izan holan oso ondo dau, baina mandoagaz jolasteko oso aproposa da egiz izan, pur denpora gehiago erongo dutxu, karta jartzi eta bar, holako laukizetako, sare baten kontrol eskemideko. Baina, bueno, neko erosoa da. Eta oin mugiko hortan estrene behar dela, seguru nau, ukipen baitaiak oso aproposa ezingo dela jolasteko. Nik hori pentsatzen, jolas hau ikusitan haukan, ibilitaz neon, baina ikusitan haukan. Da beti pentsatzen jolas hau, mugiko horretan edo tabletetan batipat pixeta handiago dana, tablet baten hobeto ikusika, eta ze ondo enkajatzen duen. Ze jolas bat da simplea, esan zuen bezala Lander partidas, karrak relatiboki bota ez txazketzu, taktilakin perfecto enkajatzen duna, grafikoki ez da asko eskatzen duna, hortaz tablet baten ondo ibili izakezu. Eta bai, jolas nahiko erakargarria. Lander, fijatu naiz, Twitchen ikusten ari zeaten nontzat nabarituko zenuten, ezkerrean goian, bi barra bezala daude, bat kalabra bat azaltzen dena, pentsate izango dela lehenu aipatu zuen bezala, bosa finala agertzen dena, baina beste bat dago eguzkia, pentsatzet eguna irudikatzen duna. Eguzki horrek eraren batera egunak afektatzen du partidan? Bai, egun bakoitzen, kartan eta jarri dugu zen kartan dako kokalekun arabera, adibidez, baso baten egun bakoitzien ez dakitzen bat monstrua agertuko dire. Olako guzak eruten dutxuz, ez da? Aparte, egune azten danien, gure eroiek hainbat bizitza puntu bereskuratzen deuz, olako guzak dire, hori da purutera egitzen da bena barra horrek. Vale, oso ondo. Informazio asko dago, esatu aholkuak, informazioa, begiratzeko aukera dago, karta babitzari buruz eta. Bai, berez nahiko informazio simple agertzen dago partida barruen, baina gero badau bazien, olako liburutegi moduko bat, bakotxan azalpenakaz, informazioagaz, orduan zentzu horretan, ez da joku gatza berez, apurotik ezin behar da, zelan jolastu da zer dan onena, baina berez nahiko errezengo dugu aurrera, eta ganera hori, bagabizen partida asko jolasten, eta gure bazio hobetzen, atzera botaten, txaina guztize garaitu biharrien, azkenin nabaritzen da, gure eroi asko sobi dela, ganea gero beste eroi mota batzuk desblokietako aukeri daue bai, azikeran deko gune da, estribarik, kerlari edo soldadu moduko bat, bestela aldogu ez desbloki
bihurri edo pikaroa izango zana, horrek beste modu batera funtzionetan deu, etxaizek hiltzerakoan ez dugu ekipamendu lortzen, etxen da bena da, etxaizen, esango dugu, armak eta bar bere sakure eruten deuz, eta heltzen da nien kanpamendur edo basera, horrek saldu etxen deuz automatikoki, eta hortik ekipamendu lortzen dugu. Orduen, begistan zier ez dugu lortuko ezer, baina maiera eraltzen gara nien, golpera goza pila lortuko dugu, ez? Pikaro gaz batera, gero nekromanti dabe bai, berak ez dugu jolasten, ez dugu borrokatzen, ez? Eitzen dagoena da lako eskeletoak inboke, eta horregaz jokatzen dugu. Bere ekipamendu desberdinedeko eroi bakotxak, horregaz be jolasten dauro asku. Azkenien, aldoguz goza pila hobetu, ez? Ez da bakarrik ekipamendu gaz bizi gizau dekugule edo min gizau etxen dugule. Gure erasoan ritmo aldugu bizkortu, gero vampirismo, ez? Maila bat daue bai, hau da zenbat bizi aldugun berreskuratu etxaizeri minenje, holako guzak, ez? Orduen, RPG mekanika horrek hor dauz, eta azkenien hainbat faktore kontuten eduki behar duguz. Gero ez duten aipatu beste kontu da, bai, desblokitan duguz, eroizen trait edo, zago dugu, abilesi modukoak izango zirena, esperientzia lortute maila zigoten dugu gure eroia, eta hausasko hiru abilesin artien aukeratzeko bidie urtaten daku, ez? Adibidez, defentzien puntu bateko gatxik, erasoa aragotu itxidaku. Edo egun barri bat azten danien, lehenengo erasoa olako eguzki zen eraso berezi bat izango da, olako guzak, ez? Orduen horregaz jolasteko aukeri moten dozku, gero hausaskotasun maila txubelbedeko, ez? RNG maila bat ekipamendu aldetik edo abilesi aldetik. Orduen horregaz asko jolasten dugu, alik eta partida honena jolasterakoan, ez? Partida berri bat sortzen dezunean, baduzu aukera aurreko partida lortu ezun ekipazioakin jarraitzeko? Bai. Historizik aurrera etzen dugu, eta danagorretako aukeri dekozu, baina joku edau banatute atal desberdinetan. Lehenengo atalien etxai nagusi bat izango da, gero urrengo atalera goazenien etxai nagusi beste bat da, baina aldi berien mustro danan maile igone etzen da, baina gure ekipamendu lortzeko aukerak eta orokorrien maile behobetu etzen da, ez? Orduen horregaz jolasten dugu, adibidez, hasikeran lehenengo atalan izango zanan, vampiroak ez da egoz askorik eitzen, baina bigarren atalan, olako saguzarran multxo bat inboketako aukeri edekie, mingiz hau etxeko eta bar, orduen horregaz jolasten dugu apur bet, ez? Boriz, apatu dutena, demoa deko estimen, neko luzi eganera, osak erakartzen basa itxue, aukera politxe da jolasten azteko. Probatu jako du. Bai, merezi du demoa probatzea, ikusteko pixkat. Ze jolaz kontzeptuki oso arraroa da, nik inoiz ez daukat antzekotasunik daukan jolazik ikusita. Eta, aukera bat probatzeko jolaza, erostia noren nagotik. Pentsatzet eroste gore ez dala jolaz oso garesti izango, ze bere garaian indi bat izan da garestiatzen izango, eta gainera urte batzu pasata zeurazkin marketuko zen. Landersen zu Humble Bundle baten lortu zenula, hortaz. Bai, berez esango neke 10 euro bueltan egoten da lako zozer, rapurtxu egitzago igual, baina bai, nahiko merketo pelike. Oso ondo, Loop Hero, eta jolas indi batetik, beste indi batera jungo gara, ze ni, azken egun hauetan ibili naizen jolasa maizamarkarri izan da, jolas hau, indi nahiko bitxi bat da, zuetakoen bat ekiko lezu. Kotxea baldin bade, aritz, zu beti tope. Hori da, kotxea baldin bada honi hor nago. Segurazki zuetako norbaitek, gehienok ikusiko zenutela klipen bat jolas honena, iguala etzen duten jakingo jolas hau zertzan eta jolas hau zikera izena ere, baina klipa bastante famatoak india ze neko situazio barregarriak ematen dialako jolas honetan. Maizamerkar jolasa zain ez. 2013an hasi zian garatzen jolas honetan, Johannes Rojola eta Karina Rojola esatet, baina ez dakit Finlandiera da, zeurazki gizkia naiz esaten. Nahiko itxura naziokan, erit. Eta Amistek Games estudiokoak dira, beraie pilek bakarrik garaitute jolasa, baina, laguntza txiki bat izan dute, beste jende batzekin, jolaseko musika garatzeko, eta baita ere, jolasen dauden pertsonaian ahotsak ere grabatzeko.
Hiru urte beranduago publikatu zuten jolasa, Early Access moduan, 2016an, eta bueno, jolasa famatu inda batipat streamer eta youtuberrek famatu intzuten, ze jolasak situazio, esan duten bezala, barregarriatara eramaten zaitu, eta orduan, horreatik inda batipat famatu. Jolasa Unity motor grafikoan dago garatuta, eta soilik PC-erako dago. Beraz, konsoletan pentsatzen zute ibiltzea, zoritxarrez ezingo zarete ibili. Ja, tal grafiko ikusitxe, ez dakiz gaitxik, argi eta garbi dekot, ez da la kontsolatarako, ez? Ez. Ze grafikoki oso gauza simplea da, esan daitekena. Bueno, simpletasun horretatik bizi da. Hone dire, PC-ko altxorrak. Hori, PC-ko altxorra dira. Eta bueno, jolasan nahaztitu survival jolas modua eta ibilgailu simulazioa. Berez esate dezuna, bere jolas genero hauek juntatzea nahiko arraroa da, baina bueno, jolasaren xarmare hor dago, oso arraro izatean. Jolasan hau kokatzen da? Finlandian kokatzen da jokoa, abarrezatetan, izen hau zailagoa eta Perajarvi izeneko eskualde fiktizioan. Eta guk kontrolatuko duen pertsonaia, 18-19 urteko gazte bat da, non bere gurasoak oporretara joan dira, eta etxean bakarrik geratu da. Naiz eta jokoak ez daukan helburu nagusirik, ze ez dauka holako historiorik edo jarraitzekorik, esan daiteke helburu nagusia edo hala izan lezkena, dala pertsonaia honen etxeko garajean Satsuma AMP bizitza errealean datzun 100A izeneko auto bat dago, dana guztiz desmontatuta, eta bera arduratu behar da auto hori berriz muntatu eta prest jartzean guztia, ez? Zantan bezala, bere etxeko garajean aurkituko dugu autoa dana piezaz zatituta, eta gainera piezain bat falta zaizkio. Eta gure lana izango da, garajean zehar dauzkau erraminta montatzeko, eta baitare, garajetan egoten dian fosak eta daude, eta kotxea hortik junbertzea montatzen. Hainbat misio daude, side quest bezala izango genukenak, non, adibidez, zure amonare hemen inguruan bizi da, eta mesedeak egin behar dizkiotzu, supermerkatura jun eta gauzak erosi eta ekarri, baitare, Finlandiako esan dezakegu alako zona nekazari zona baten bizizarela, eta hortaz belardia daude, eta orduan junbertzea beste misioa da belar fardoen bila, eta horiek bildu erdituzu eta tokiaten entregatu. Baita ere zure osabaren etxea alboan dagona arajun, eta areke egurra bildu berdezu, egurra zatitu berdezu eta etxetara banatzen jun, diru erazteko. Baita ere jendean putzu septikoak garbitu behar dituzu, adibidez gero baita ere etxean egindako edari alkoholikoak saldu, ilegalki, gauez zure etxera herriko mozkorrek behitzen dizute, tabernan daude, eta junbertzea tabernara bere bila eta bere etxera eraman behar dituzu. Eta misio pila daude oso... inguru honetara Finlandia erdi nola esango nuke erdi, ezerrez dagon Finlandia nekazari horretako graziosoa dianak. Finlandia berez ja nahiko hutsa da. Bai, imaginatu zona nekazari... 5 milioi biztanle eta gigantea, bai. Dana basua. Misio horiek egin behar dituzu azken finean diro irabazteko, ze esan deten bezala, survival parte bat dauka, azken finean jan egin behar dezu, edan egin behar dezu, elektrizitatea ordaindu behar dezu, autoen eta erregaiare ordaindu behar dezu, alde batetik, eta ero baita ere autoentzat parteak erosi behar dituzu, ez? Piezez gain, olioara erosi behar dezu, refrigeranteara erosi behar dezu, alde hortatik pixkat simulazio. Jakin behar da, kotxe buruz, edo bera laguntzen dutu, esaten dut. Azkenean, mekanikari buruz espadikizu asko, nola lortzen dutu montatzea kotxe hori? Instrukziorik ez dauzka jolasak, auto bat nola montatzen da. Hortaz, jute mazara, jolas hau jolasteko biera dauzkatzu, alde batetik. O bat, mekanikatik bizitza realean badakizu, eta más o menos antzeman dezakezu ze ordenetan junbertzean piezak montatzen.
edo bestela gida bat jarraitzen duzu. Nire kasuan, gida bat jarraitu behar izan dut, naiz eta gauza asko bazkiten más o menos. Hori izan beratzen, justo zuk. Baino ez, oso detaiera joa motorrean. Eta pieza bat azten bazaizu motorrean zea, aian autoa montatzen duzu, martxan jartzen da, baina 100 metro indakman autoa erre egiten da. Ze pieza bat aztu zaizulako. Eta berri zein behar dezuna dana desmontatu eta pieza jarri eta... Ezin duzu gorde jokoa? Ez, gordatzen dezuna atzera ezintzea boltatu. Joder. Horrez gain, jolasak zailtasun puntu oso handi bat dauka, eta da, jolasa bere zein da dau permadeza izateko. Joder. Eta... Hori bai hola, espero. Eta jolasa hiltzea bastante erreza da. Hau da, pentsatu behar dezute kotxen, egia esan kotxeak nola maneiatzen dian, errepideetan da, nahiko errealista dagoin da, ikusten dan jolaserako. Ez da izango Assetto Corsa bat, eo BeamNG baten simulazioa daukanik, baina nahiko ondo dago eginda. Eta nahiko erreza izaten da, batipat teklatuakin manejatzen dezulako, istripuak izatea. Eta istripua izan dakoan, agian hile egin zaitezke. Istripu gabere, baitare, adibidez, ez bazu jaten, goz ezil zaitezke, ez bazu edaten egarriz, estres gehiegi akumulatzen badezu, bihotzekoak ematen dizuta hilitentzea, hortaz, denbora ustean presio hori daukazu permadeta. Egia da, permadetan ezaugarria desaktibatu dezakezula, baino nik gomendatzen dut permadezakin jolasteko ze, bakit frustrante izan daitekela hasieran hiltzen zarenean eta berriz hasi beharra partida, baina xarma horrek ematen dio, ze beti tentzio horrekin zoaz, edozein momentetan hil eta partida pikutara juleizkelako. Eta zenbat aldiz hasi za? Bastantetan. Bai, Bai, joko luzi da berez. A ber, pentsatzet denbora bat behar dugula. Ze jolasa berak zenbait misio ezin dituzu, nahi dituzunean. Denbora bat pasatu behar du misio hori agertzeko. Zer, adibidez, telefonotik deitu behar dizute, edo zenbait gauzak gertatuen behar dute, jolasan denboran. Gero esangoten, adibidez, rally bat dago, eta rally hori egun konkretu batzutan bakarri dago, hortaz... bai, denbora bat ezigitu iten dizu. Jolasa nahiko lasai hartu beharreko jolasa da, ez da presaka biliarekoa edo rusatu beharreko jolas bat. Nik gomendatzen dut beti opor garaialdi batean, nik ezagun nuke epoka ona, izena dion bezala, uda izan daitekela, jolasan titula dion bezala, udan partida ez oso luzea, baina lasai jolasteko. Eta bueno, esan dut helburu general bat ez daukala, esan dut kotxea zeurea montatzea izan daitekela, baina montatzea horrek ere helburu bat gehiago dauka, ez? Azken finean komentatu denetan bezala rally bat dao, zonalde honetan, eta, zeurazki misio hori zaien egitea hori izango da. Zure autoa prez jartzea rallyrako, ze alde batetik autoa muntatu behar duzu, bestaldetik pieza pila bat erosi behar dituzu rallyrako, horrek dirua eskatzen du, eta dirua egiteko misio pila bat egin behar dituzu. Eta bestalde rallya bera, oso zaila da. Hau da, azken finean teklatu eta xauakin manejatzen duzun jolas bada, eta rallya irabaztea ez da batere erreza, ze bastante azkar jomertzea bideetatik, ze mendiko bidea, mendiko. Ez da mendikoa, baina badakizute Finlandian arre txintxorrezko bidea pila bat daude, eta hori da. Eta horrelagotatik junbertzea, eta ez da batera erreza. Nik ez dut lortu rallya irabaztea, ez naiz iritsi erein rallyko autoa preparatzera. Baina ikusi izan dut jendeak rally hori irabazteko zenbaitek, ez dakit Xbox edo PlayStationeko mandoa konektatuta funtzionatzen du, baina ikusi izan dut jendeak volantea bai konektatu ordenailura eta ibili ahal izan dela. Ez dakit ofizialki onartzen duen, mod baten bidezten edo nola, baina... Ez dakit inoz jolastu bat esun mafia originalien aritz? Bai,
eta gogoratzen naiz bakiz lasterketa atik arizia Hori, esatera zezen. horra guna jo. Nire bai, formula unakoa. Hori Bai. ze. Ba, Horitik latu egaz, amez gaztezu bazan. Ez Bai, dakitze honen pare bai, galtzen ba, da. Zaila zean hori. era horretara da. Amaz Vale, gaiztoa da, hemen ere irabaztea ralia. Eta, Eta entzun, eta zenbat ordu sartu jatu. ez dakit, behiratu beharko nuke, baina Vale. hogei baina gehiago esango nuke. Bai, zentuz, ostras. Bai. Pentsatu behar duzu, hilitentzeanean berriz aziraino bueltatze zehala, Ja. Claro, Orduan. que ya badakizu hasierako gauzak eta gogo punto bat eukiko duzu, hori lortu dozun guztia egin eta jarraitzeko. Hori da. Nire zalantzi da, hemen bidizion hau ikusten, long plays eta nik ustuko oso argi. Misioak eta bar, zelan adierazten da txuz, edo badau zerrenda bat, Ez. minuren bat. Osea, jakin egin behar duzu. A ber, adiez, mozkorrak esan detena deitzen dizuna, telefonotik deitzen dizu, eta estuan agartzen zaizu, ez? Ahotzetik antzen bat diozu ehan da dagola, eta zatizu etxera jutea nahi dula, eta hortaz, baina ez dakizu taberna nun dago, hau da, deskubritu behar duzu herrian dagola, herria zure etxetik bastante urruti dago, bere etxearen nun dagoen ez dakizu, hortaz, hori ere deskubritu behar duzu, eta bai, jolas bada, ikasten dezuna, ibili, edo gidan bat jarretuz. Ze bestela, informazioa zero daukazu. Eta gero, esan detena ez, Finlandiarrek egindako jolasa da, eta jolasak oso ondo irudikatzen du, bueno, nik entzunda daukadan ez behintzat, Finlandia ez, bat zona rural eta nekazari zona hauetan alkoholismo problema grabea ikusten dira jendea daukala, adibidez zure osaba batzutan gauerdian autoakin bazoaz alako errepide horietatik ezer esan erdian eta zure osaba erdi joala mozkortuta erdi galduta bidea albotik. Leku oso zabalak dira eta ez dago ezerre, Damienek esan du. 400.000 pertsona dira eta herrialde handia da, beraz, pentsatu. 4.000, baina bai. Bueno, 4.000. Ni honitzen Erasmus haitzen, bai, eta hori, esaten dozun guztia, hola da. Eta... Oso herrialde berezia da. Eta ero antzematen da, hori gazteiak ez dauka ezer egiteko, eta hortaz autoak preparatzen dituzte, karrera ilegalak egite dituzte. Hau, zerikusia badauka bizitza realakin, adibidez, munduko rally piloto pila bat Finlandiatik datoz, seguranik hori askatasun hori daukate nahi duten egiteko autoekin, toki zabalak izanik, aspertutare, eta hortaz horreatik. Eta esagunek izaten dira horre rally, etxeko rally lasterketetan umiek umeak eta parte hartzen, eta bai. Eta gero pertsonaiak maldizio pila ezate dituzte. Gainera zu teklatu haugazu botoi bat, eta adibidez, erdiko biletza erakutsi dezakezu, edo maldizioa ezala izketzu, txixain behar dezu, eta hortaz, edo zentokitan egin dezakezu, pertsonai jendeai egin dezakezu txixa. Osa, que postal kutsu hori badeko, ez toki bakarrik. Makarrismo hori badauka, bai. Eta, bueno, neko jolaz, esan deten bezala India da, bere garaian ateratakoa, eta 15 bat euro kostatzen da Steamen. Naiz eta esan dut permadeza dago, baina jolaz neko lasai hartu beharreko jolaz bat da. Eta gustatzen bat zaizkitzu autoak eta pixka mekanika daola, eta jolaz divertigarri bat, normalean jolazak kokatzen ez diren toki batean, Finlandia dela. Guztiz, gomendagarria da, eta ero gainera mode komunitate bastante handia dauka, ze azken finean garatzaileek soporte hori eman diote eta mod pila daude jolaz egitzeko. Baitare, historia principala osan daiteke, jolaz basea da kaskin misio eta gain, baitare misio pila berri bat irekitzen dituna. Hortaz. Kriston zorok edizia da, Tornillo soia montatzen, kotxea. Bai, tornillo. Eta gauza da, ez dakizu pieza bakoitzak zenbat tornillo dauzkan lotzeko. Hortaz, posible da tornillo bat ahaztea, eta oso erreza da tornillo bat ahaztea, montatzea, eta gero igual kotxea esan detena, o zaizu martxan jartzen zuzenean, edo martxan jartzen zaizu, eta 1 metrora izorratu egiten zaizu. Eta inkluso gauza batzuk ez dira, tornilloa da azken finean topera lotu eta listo. Baina beste pieza batzu badaude, kalibratu egin behar dituzunak. Hau da, korreo distribuzio korrea adibidez, tentzio baten jarri behar dezu. Eta tentzio hori, asmatu zezu zein dan. Azken finean nik gida jarraituta egin de, hori gauza horiek. Ze bestela,
suelto hori jartzen baduzu, autoa berdan bezala ez du funtzionatzen, eta ez du egi jartzen baduzu, korrea apurtu egiten da, eta korrea berri bat erosi behar duzu. Hortaz, bastanteko zoramena da jolaza. Baina, bueno, esan detenaz, situazio pila bat barregarean lortzen dira, mozkortitezea, autoakin zabiltz, polizia atzetik, mendian azidenteak izan dituzu, bastante ganberra da jolaza, eta divertido. Berezize, bai. Bai, espeziala inondik da. Bale, nahi baduzun, ja oporraldiko azkenengo, saio berezionetako azkenengo analizire baseko gara, Maiza Merkarri txigostien. Eta nik, oin gitxi estrenedan jokuen analiziz ekarri dut. Martxoko estrenaldi handizen artien, aipatzen dagoen, Vanilla Waren eta Atlusen Unicorn Overlord. Eta ja, hainbat orduz jokatu izi dut, orduen, nabarmentzeko hainbat kontu itxi diostez, estrategia bideojoku honek. Boriz martxoan estrenezan Switch, PlayStation eta Xbox kontsoletan, ez da PC-ko bertsiorik, zantzadanez Atlusek Vanilla Wareri erregutu dutxon arren, japoniarrak ez dauz prest, ez teki gogorik kaleratzeko. Baina, bintzik kontsoletan horreteko gu, ez da, jolasteko. Ez dut bukatu berez, baina bai sartu dutxotez, 10 bat ordu ja paseta, eta nahiko guztia atela esan behar dut, oso joku berezize da, barriro belen loop hero saltzeko ez da izen bapezarreza, eta ikustu kasu honetan altzeran ibilko nazela, mekanika berezitxu edekoz. Eta gehiago da probetakoa ikusteko baino, ikesteko zelan doan dana. Ezagin joz jolastu baduzu zen, baina Ogre Battle, Sarrak eta Fire Emblem saga elkartzen da bezala esan leike. Alako erdiaroko fantasizko mundu batera bideiatuko dugu, salduneko ongo dire, astizek, aingeruek, apurbetanetarik bota alduzune. Eta leku nagusize da Febriz deitzen den kontinente bat. Gerra murgildute dau, alako post eskualde edo erresuma nagusi dekoz. Eta joku azten da zuzenien, horretareko baten erreginegaz, Ilenia deitzen den erreginegaz, bere azken borrokan, tutorial moduen ikesko dugu beragaz jolastute zelan dabizen, mekanika nagusizek. Eta honegaz jolastu hostien, hainbat urteren hostien, bere seme Alain izango da protagonista nagusize. Zenoira deitzen imperio baten aurka egin beharko dugu, holako, eskualde, kontinente osoa bere ganatu daben imperizoa. Eta orduen, hainbat eta ideia mekanika desberdin batute, borrokatan murgilduko ara, Azteko eta behin, mapa nagusi dekogu, bertan nahi bezala mugituko gara, herrizetan laguntzen ibilko gara, alako euren misinotxuk betetan, salerosketan, hainbat eta hainbat pertsonai ikusko dugu hitz egiteko, baina hortaz gain, etxaizek ikusko dugu, mapatik eskualdiek askatzeko aukeri dekogu, etxai horrek entzeko, baina orokorrien, etxai honek egingo dugu eskuruna da, alako borroka askartzu batzuk, askorik parik, ez dut azaldu bezengo, ez tekie txitsaskorik, baina arriskure dikogu mapan ibiltzerakoan. Misinokaz aurrera ingo dugu, eta misinio honek dire jokuko atal nagusi zengo zona, estrategia borrokak. Zerra ikusko dugune, alako ikuspegi isometriko batetik izango dugu, eurek kokalekuek irudimentzietan dauzen baina leku danak, pertsonai danak espraite dire, alako pertsonaizen espraitek bidimentzioak ikusko dugu, zuaitzenak eta bar, danetarik apurbet. Eta hortik, denpora realien ibilko gara bueltaka, baina gure asmoa da, gure helburu da horrek pertsonaizek idatzi, ez duguz borrokatan parte hartuko ingo dugune da, erabakizek hartzen da aginduek ematen ibilko gara, alako, komandante edo agintari moduen. Pertsonaiak eurek bakarrik idatu bi herrien ingo dugune da bataioiek kontrole. Azikeran, 2 pertsonaiko bataioiek izango dira, eta maia zigoala, 6 pertsona arte batu harko duguz baten, Bataioi honek antolatxie da, segurunik jokuko hartatxik edo atalik garrantzitsuena. Ze dekogun, eroi bakoitzan kokapena jarri halko dugu 6 laukin artien, eroi mota desberdinera bera estrategia desberdinak aukeratu halko dugu, lider desberdinek esarri beharko dugu bataioi bakoitzien. Adibidez, saldunbet aurrin jarri aldugu, eraso hitzeko eta golpe batzuk aguantetako edo hortetik babesteko. Eta bere atzien jarri aldugu astize, bastionek erasoengo dugu bai atzitik eta aldi berien gure saldunen erasoak injartuko duz magia bidez,
edo sendalari betez, jaso da bezen erasotatik sendatzeko eta bar. Orduan horregaz jokatzeko deizia ditzen duzku bideojokuek. Ze ikusko dugu borrokatan, borroka sisteman dekoguz abilezi aktiboak eta pasiboak, mapan bi bataioi elkartzen dizenien borroki hasiko da, gure inguruen dekoguzen bataioik mogidu alko duguzune horretan, badazpadan, igual, ez dugu lehira basko ikuste badugun edo tanadalakoa. Eta dekoguz hori, ez da, abilezi aktiboak eta pasiboak, aktiboak dire eraso normalak izango zirenak, badibidez hasikeran pertsona bakotxak bat ukiko dugu, eraso normala ingo dugu, eta bere txandia amaitxungo da. Borroka horretan, gero barriro mapara etxuli arte, eta barriro borroki hasi arte. Pasiboak azbe barrini pasetan da, baina kasu honetan, une zehatzetan aktibuko dire. Badibidez, alako aizkolari edo gerlari batzuk, borroka bakotxa amaitzen da nien, azkenengo erasoa joko dabe beti, automatikoki. Edo sendalarizek, gure unidade bateri minetxerakoan, automatikoki sendatu ingo da ez. Baina, hasikeran bakarrik baten izango da, edo horrek abilezio horrek areagotzen goaz zenez, borroka bakotxien esperientzi lortute, geroz eta gehiagiko da ez borroka bakotxerako. Kontu da hori, borroka bakotxa mongo da, bakotxa botoko duz bere erasoak, eta maitxungo da, barriro mapara alduko gara, adibidez, irabazi badogun besti aurkako borroki, baina ez badogu zen hil, hori paselekela, alako sakatu ingo duguz, gutxatu ingo duguz, apurut urrundu ingo duguz guaitzik, eta barriro euren gana joteko aukeri dekogu, edo beste barik, beste leku batera joan, edo gidatu ez, gure bataioi hori. Orduen, horre estrategiz izartzen da, denpora realien, naiz eta edozen momentuten aldugu gelditzu jokue aginduk botateko, baina hori ez da, unidade bakoitzak bere abiaduri deko, hori kontrole behar dugu, kontuten euki behar dugu adibidez, unidade batzuk bestien kontrako aulguni egiteko zela, ultasune dekizela, orduen, igual ez dugu gure ez, deko gure alako grifo batzuk egalarizek, pastoguz gure aurkulari batzun kontra jarri, segidu nilko da bez. Orduan horrek gauza bet kontrolen behar duguz, denbora realien, askarre bibir gara. Eta ganera, sasoi edeko gube bai, bataio bakoitzak bere sasoi maile edeko, normalien 6tik batera doana. Eta borroka baten parte hartzen dugu bakoitzien, sasoi hori bajatu itzen da, eta 0 bajatzen da nien, momentu batez geldik eratuko dire, ezingo dire mobidu, eta ganera jasoko da bezan eraso danak, ezingo dire horregatzi defendatu, da horrein mingizeo jakosoko dabe. Orduan hori kontroletan ikesi behar dugu, noiz atxeden hartu, noiz jun erasora, ganera gotorlekuek, dorriek eta bestelako dauz mapati bebai, horretara erun eskero sasoi harina berreskuratuko dugu, edo zuzenin ez dabe galduko, bakoitzak bere abilezizek edo jarguni dekiez. Horren hori dana kudeatzen ikesteko agintzen duzko jokuek ez, eta ganera gure bataioiko ekipamendu deko bai, armak eta bestelakoak aldotxaguz jarri gure soldadueri eraso berezizek erabiltzeko, edo besteri barik, defentsak ezagukitzeko. Hainbat eta hainbat mekanika batzen deuz, Unicorn Berro horrek, kasu honetan behazikeran ez da bapes erreza ikestie, baina nahiko tutorial luzidara jokuek eragutzen duzkuz ez. Unidade bakoitzaren indarguni exentzu dizen, alguni exentzu dizen, olako gida edo liburu oso zabal bat dekogu mekanika dalakaz, historiak bebe batute. Orduen, bazkenien gure armadia azten jungo da, misinoak beteta, eta lagunek egin, haunek Fire Emblem kutsu ameti dator. Beti ikutu aukerie, pertsonakaz berbaitzeko, eta gero azkenien gure armadara batzeko, soldadu generikoak errekrutatzeko aukeri uko dugu bai, mapatik zier sakabanatuta dauzen gotorlekutara jo eskero. Orduen, asko guztien den joku da, eneban espero lako ezetie, nahiko berezitxu edabe bai, bere mekanikan aldetik. Atal grafiko oso politxediko ganera, aipatu izin dugu inoz ez da, eskuz marrastute dauzen spraitekaz, musiki ebe itxela da. Historiz igual, nahiko generiko txudeko, generoko, ataldana jotzen deuz ez, alako predestineta dauen printxe bat kontroletan dugu, imperio maltxor baten kontra borroka eitzen, betiko zakaldu zuz imagine, ez? Behin jolasten hasitxe, gitxi gora bera badak izu zer datorren, baina egitzera pertsonaizin arteko harremanak oso ondo dauzela, segure bataioiko eroizek, elkarren artien harremana handitzen duaz, sakontzen duaz borrokan ibili hostien, eta gero bauren arteko izketalitzeko dugu, salako guzatzuek, purbete gatxata piperra moteko bideojokueri. Honena, hau dana antxunde, bideojokuk eragartzen badotxuen demoa dekola, eta demo berezize da, 7 orduko iraupena deko, gehienez,
Eta ganera, gortareko partidie joku osora eruteko aukeri emoten duzkue. Orduen, oso joku hona da, egiz izan, asko guzteazte, ez duzu antxiko hori topeko, banila hauerek beti itzen deuz ganera. Kalatzen da beni jokuet, beti beste genero batera joten deu, eta nik uste dut beti asmatzen da bela, ez? Zer dan ona, zer dan erakargarrezen da, beste joku batzutatik elementu batzuk hartun eta bar, baina oso aproposak etzen deuz, eta Unicorn Overlord horlako da egiz izan. Otxarra demoa probatzeko bai, Switch batetik probatu biako dela, ez? Bai, PlayStation eta Xboxen ez dakitz badauen, PlayStation ikusi dut, orduen hor badago aukeratxue, bai. Benetan, 3 jokuak, komentatu dituzuenak, Yakuza bai, suposatzen da, baina neko komplexua bentsatu jat, Eta igual, azkenongo bisa komplexuenak. Bai, bat ezuen kotxi montetinaz, hori da. Bai, hau, Unicorn Overlord, hola nasaldute bai, emoten oso komplexu dela, baina bero behin jolasten hasitxe nahiko erresulertzen da, ez da horren sakona, egiz izan. Nik, tipat, ez naiz RPG zalea edo aditua hor, baina gora ipatuko nuke jolaza bat estilo artistikoatik, oso polita da. Mundu irekian, hori, esan duzun bezala, kontraste hori 3 dimentsioko ingurunea, baina zure pertsonaek eta 2 dimentsioko spriteak dira. Eta ero borroka aiteko orduan ere ikusten da marrazkiak oso detaile eta oso landuak direla, beraz, bastante itxura hona duka. Imaginatzen hau JRPG-a da, ez? Bai, JRPG estrategia hor aldo guztatun dana naztetxue, bai. Bentsatzen zaleak gian antzat, jolaz bastante interesantea dela. Bai, seganea lehen hasik eran epatu dut ez, Ogre Battle, igual ez tozu zagutuko, zeia espaldi ez dugule jasotzen honen jokurik, baina da, garatzaile bardinen aspaldiko saga bat, eta egiz izan Unicorn Overlord horren atal barri zedala esan lehik esentzu baten. Horren sali entzat oso aproposa benetan. Zondo, hauek izan dira Aste santutako porraldian ibilian jolazak, eta analiziak ekarrizkizuenak. 4 jolaz, Yakuza, 4, Loop Hero, My Summer Car, eta azkena Unicorn Overlord. Ez hau que 4 genero ezberdinekoak dirala. Bai, haien Loop Hero eta Unicorn Overlord antzeko dazun bat ikusiak generotik, baina jolazak guztiz diferenteak. Bai, bakoitza da oso joku desberdin, ez? Generoen abe, generontzian be egon ez? Generoan RPGs da RPG beti ukitzen dugu olako eztabaida txiki bat. Eta saia da. Desde luego joku bat die... Gerratzaian bai patu izin dugu ganera justo hori RPG-en, ez? Bai. Zegero esate zelan, ez? Japonesak JRPG eta despektiboki hartzen zebela, eta bueno, bai. Betiko kontuak, baina oso joko desberdina, desde luego. Bueno, bai, eskerrik asko bai Lander eta bai Damian, hemen izateatik. Zuek indozue danata. Eta urrengo astean egongo bera, jada Damian izango da orkesten, edo hori espero dugu behintzat. Espero baietz, ja, zenbat gauza. Eta, bueno, besterik gabe, urrengo aste arte. Ondo segi. Venga, eskerrik asko. Eskerrik asko, agur.